Hiruron artean egin dugu bakarrik, ordu nik egingo dut narratzailea eta txapela jartzen dudanean izango naiz gaizkilea, bale? Alkatea, Nipurreko kasuan, Nipurreko txiroak bezala, hau da Sumeria, edo norbere oldez sakanako matimotxelak egin bezala. Harrigarria da, Nipurtar eta Napartar txirobion ipuinen egiturak duen antza. Toki batetik bestera aldatu den kulturaren zantzuetariko bat baita eta ez beranduko kopia. Nipurtar txiroak bere ordu txarretan, ako naparrak bezala, ezin zezaketen zuzentasun asko itxaron legezko arduradunengatik. Arduradunok, kanpotarrak eta euskal kulturatik urrun zeuden jendea baizen. Edo, hirian ematen den zuzenbidea ez izan baserriko auzietara heltzeko. Kontua da, justizia lortzeko modurik ez dutela. Orduan, moldatzen dira, bai Sumeriakoa eta bai Nafarra, sakanakoa, justizia lortzeko. Nipurreko txiroarena idazkiz Kristo aurretiko 8. mendekoa denarren, ipuin bezala Sumeriar imperioaren garaikoa da. Europa 1956 urtean argitaratu zen. Herri jakinduriaren gogoko izaten omen ziren halako ipuinak, izan ere sumertarrek kanpotarrengandik jasaniko zaputzen aurkako mendekoa dirudi. Eta, Nufer eta Nafar izenak ere susmogarriak dira ipuinen egitura bera aztertu aurretik. Guk egingo duguna da antzerki irakurketa eta imaginazio asko jarri behar diozue eta haber lortzen dugun ipuina ondo ulertzea, bale? Bale. Hemen izango ditugu zuen eskubialdean Sumeriakoa, buruz bidek egingo du, Jimil Ninurta. Nipurreko txiroa, Nipur da herria, Nipurreko txiroa. Eta zuen eskerretara sakanakoa Jon Urruxulegik egingo du Matxin Motxela Naparra, bale? Nipurrekoa eta Naparra. Bale. Sumerian gagoz. Jimil Ninurta, Nipurreko txiroak, bere miseriaz naskatuta, bere soinekoak erantzi eta 3 urteko hauntza erosten du Nipurreko plazan. Zera dio. Hauntza hartu eta alkatearen etxea eraman eta zerbaiton eta eder opatuko diot. Jimil Ninurta opariarekin alkatearen ganadoa alai. Bale, orduan. Jimil Ninurta opariarekin alkatearen gana doa alai. Esku batekin hauntza erosi du eta hauntza burutik oratzen duela, beste eskua jasota agur egiten dio. Enlil eta Nipurrek honetz bezate alkatea? Alkateak erantzuten dio. Ze bide gabekeria jasan duzu, zergatik erregali hau? Egunero jangabe gozerik etzanean nago, eta hauxe erabakitut. Alkateak zera agintzen dio atezainari. Emaiok Nipurreko hiritarrari ezur bat eta zain bat, edarenerazi zaiok 3. motatako zerbeza eta doala ate. Jimil Ninurtak atetik ateratzean, Emaiok egun ona eure uguazabari, jainkoen izenean eta esaiok itzezitz. Egin didakan irain honegatik, bakarrik, 3 bidar ordainduzuko arazu diat. Alkateak barre egiten du, baina Jimil Ninurtak errege jauregira begiak jasorik zindagi. Erregiaren aginduz printziak eta agintariak erabaki zuzen hartuko aldute. Sumeriaren kasuan, Sakanan gaude. Sakanako Matxin Motxela ere bizitzaz gogaite egina dago. Ez du atzegin aita zenarengandik jasotako mandasain bizibidea, eta zirte dozart egitea erabakitzen du. Mandoa saldu eta ofizioz aldatu. Tolosako perira joan eta mandoarengatik eskatzen duen guztia eskaintzen dio erostaile batek.
Egon zaitez hementxe, ni etorri arte, bere ala itzuliko naiz diruarekin. Urde beltza, mandoa goizean saldu eta egun guztian diruaren zai. Orain erakutsiko dio nik nor naizen. Ostatukoak entzun egiten dio, Matini, eta esaten dio. Kontu zibili horrekin, lapurra da eta bere antzeko bi morroiekin dago. Urde zikina, hori ere badegu. Ezakin horrekin dabile, lapurra baldin bada, hainbat hobe. 3 bider ordaindu beharko du nire mandoa. Behin eroi zapuztu bion mendeku trantze berdinduan, ordearen egitura eta erritmoa osatuz doa. Esan dute, 3 aldiz ordainduko duela, esaten diote gaizkileari. Gimilden urta, urregorrizko mina baten zorretan errege gurdi bat eta mendela akuratu eta errege mandatariaren jantziz mozorratuta handoa alkatearen gana. Zer dugu ene jaun, gauerdian etortzeko? Zure jaun erregeak urregorria ekur elilen templora eroateko agindu baitit. Alkateak abegionez hartu eta afari ederra prestatzen dio. Afalostea luzatu eta loak hartzen du alkatea. Gimildin urtak iratzarrik kutsatila arakatzen du. Alkateak esnatzean kutsatila irekia ikusten du eta altxorra ostu dute! Hotz egiten du. Aurrean, Gimildin urta zutik dagoela. Gimildin urtak jantziak urratu, alkatea goratu eta eskua goradi otoitza errezatu erazten dio eta burutik oinetara makilatzen du bertan. Alkateak bakean uz dezan urregorrizko mina bat eta jantzi urratuagatik beste 2 ematen dizkio. Gimildin urtak ateratzen denean tukulti enilel atezainari zera diotzo. Igorri egilok ire ugazabari jainkoen agurra eta esaiok egin didakan irainagatik lehenengo zorrak kendu diat, orain dino, 2 gelditzen zaizkik. Alkateak entzun eta egun osoan ezin ahaztuta dago. Orain, sakanan gagoz. Matxin motela, ostatuko emaztearen jantzirik apainenekaz hasten da. Handoa, buruan kapela arroska, eskuzorro eta guzti, makila eskuan duela lapurraren etxera. Atezainari galdetzen dio. Aizu gizon, etxean aldago nagusia. Halako emakumearen biztaz, ohartu bezain laster, atea zabaldu, morroiak egaleratu eta aparteko leko batera eramaten du. Gero, nor lehenengo oheratuko eztabaidatzen dute. Ugazaba aurrena. Ugazabak oheratzen denean, bisitaria makilka hasten zaio bertan, jogabe, jartzen zuen jogabe. Mandoaren jabea naiz. Hala, mandoaren jabea da. Lapurra parka eske. Hor daukazu oe ondoko kitxatil horrea, zuretzat hartu eta zoaz mesedez hemendik. Nola joan zait? Ez, nola joan zait, zu esan zu. Gauean, ostatuan, zera galdetzen dio ostalariak. Zer, nola joan zaik? Bihar berriro. Hori esan eta badoa lotara. Bihar berriro. Bueno, ikusi duzue, bengantza bat egin dute. Ordea. Vale. Eroi zapuztuak biak mozorrotzen dira. Gimildin urta errege mandatariaz eta matxin motela bada espadako emakume itxuraz. Biak gauez. Zorduna ohean zetzala makilatzen dute.
Zordunak biak barka eske, bakean ustearen dirua eskaintzen diete. Bietan aipatzen dira altxorraren kutsatila eta ordearen lehen atala. Bale, Sumerian gaude. Hirugarren zatian Gimil-Ninurtak bizargilearen gana joan eta Isingo merikuek ohi bezala buruko hile alde batetik mosteko eskatzen dio, brontzezko ontzia hartu eta meriku gizan alkatearen gana doa. Nor zara? Isineko mediku bat, azterlaria, non gaixoa eta samina aranoa. Alkateak zerutik bidalitakoa bezala hartzen du medikua. Astu egin zain, baina kriston jipoi hartu dut. Ene jaun, nire osagarriak ilunpean bakarrik egiten dute osoro hemendioa. Esaten dio medikuak. Brontzea berotzen du, 5 hiltzetxoak behean, sendagaia hartzeko, eskuak eta oinak lotzen dizkio, eta jarraian burutik oinetara makilatu. Gimil-Ninurtak atetik irtetzean, tutulkien nilen atesainari zera diotzo. Igorri ezaiok nagusiari jainkoen agurra eta ezaiok. Egin didakan irainegatik birritan ordainara zidian, bat falta zain. Sakanan gagoz. Matin Motxela, barberaren gana joan da. A ber. Ez medikua. Bai ba. Hori. Matin Motxela, barberaren gana joan da, barbera ofizioz bizargilea ere bada, denbora berean eta honela mintzatzen zaio Nafarra. Zure kokotzeko hauntz bizar politiaren antzeko zerbait nahi nuke niretzat. Sudurpeko bibotetxoa ere, ez egoke gaizki, ospe handiko batzar batera bainoa. Zure jantzi beltza, kapela eta zaldia lagatzen badidazu, aurretiaz ordainduko dizkizut. Zaldun patxaratxu bezala, igarotzen da gero Tolosatik haratago dagoen lapurraren etxe aurretik. Morroiak dei egiten dio, merikuak baietz joango dela zauritua hartatzera. Sartu eta harrituaren itxura egiten du merikuak zaurituaren egoera ikustean. Inguruko bi elizatako ur bedeinkatuak behar nituzke orain. 3. batekoa badut neuk hemen. Zaurituak morroi biak bialtzen ditu ur bedeinkatuen bila. Mediku mozorrotuak orduan makila hartu eta... Mandoaren jabea naiz, nire eskuetan zaude berriro. Jo. Gaueko? Jo. Gaueko martatik 11etara diru... Suabe. Diru horren zain egongo naiz neure etxean. Zeuk ikusi komeni zaizun ala ez garaiz ibiltzea. Mehatxua bota eta han uzten du. Bigarren ordekoan ere, mediku mozorro berdintsuetan ikusten ditugu heroiak. Bizargilearen etxea eta hilearen edo bizarraren itxura berezia. Eta medikutzako artemarteak eta non enplegatuz ziurra. Aurreko bisitan ordedunari eginiko zaurietan. Gimil-Ninurta urduri dabil 3. amarrua asmatzen, batari eta besteari begira, eta orduan gastuen kitua egin berri duen gizon bat ikusten du, erregalo bat egiten dio. Alkataren aurrean oilu handi bat jaurti behar du. Iko jo egitean, hiri atzetik joango dituk denak, eta nik alkatearen atea jo, eta ontzaren jabea naiz, esango diat. Esan eta egin, Gimil-Ninurta bera zubipean gordetzen da, zarata entzutean alkatearen morroiak eta etxeko danak oilu egin duenaren atzetik doaz, alkatea bera izan ezik. Gimil-Ninurtak urte egiten du zubipetik eta alkateari
oratuz, erasoka, eskua jasota, otoitza errezatu eragin dio, eta burutik oinetaraino makilkadaz, egiten dio gorputza oinaze bizia egotzirik. Egin didazun irainagatik 3 bidarrez ordainduarazi dizut. Sakanan gaude. Matxin Motela Tolosara hurbildu eta ardotrukean bertsoak botatzen dituen bat aurkitzen du. Aiza! Baina duke ontzako urrea eskuratu. Berarekin mandora egon eta kontatzen dio plana. Halako etxera heltzean, morroi bi aterareko zaizkio saku banarekin. Eta orduan, mondoaren jabea naiz, oiukatu behar du eta arre. Bertsolealdeak oiukatu artean, Matxin Motela errekazuloan izkutaturik gelditzen da. Oiua entzutean, andoaz lapur biak oiugilearen atzetik laizterka, fardelak bertan bera utzita. Matxin Motela zaldia eskutik duela, errekazulotik urten eta lapur morroien zaku biak zaldiaren bizkarrera igo eta alde egiten du. Hirugarren orde ekintzak badu alderik nipurreko txiroaren egitura lotuarekin, baina berdintasunak handiagoak dira. Hirugarren personaren laguntasuna, bai batean eta bai bestean. Zordunaren etxekoak oihu batez atera, bi kasuetan, eta hauntzaren jabea naiz, edo mandoaren jabea naiz, hotz eginez asaldatzea. Beste berdintasun bat, tartean, eroi zapustuak zubipean edo errekazuloan izkutatzea. Eta azken baten, justiziaren peskizatik era bertsuan ihes egitea. Orduan, Jimilindurtak hiria utzi eta basamortura egiten du ihes, eta Matxin Motelak Guardia Zibilak atzetik zibilzkiola jakinik egun batzuetarako ihes egitea erabaki zuen. Ipuinok herri jakinduria bezala aipatuak dira, sartzeko. Eta asmoz eta jakitez txikiak handia bentzuten edo azeriari azeriterdi esakunak bermatzeko esenpluak dira. Arduradunak herriari zuzena eta zerbitzu ona egin beharrean, herriaren lepotik bizi direnean, herriko etsai bihurtzen dira eta adarra jo behar zaie eta alba da egurra dantzatu. Txikiak handia, edo pobreak aberatza, edo ezinduak alduna, mendekoak agintaria, morroiak ugasaba, herri txikiak herri handiak eta bar aipatu genitzake. Nipur, Nefer, hiria, errege eta Enlil jainkoaren hiri nagusi izatetik, batzuren eta beste batzuren agintepeko herrizka izatera heldu zan. Nafar herria, erresuma burujabea izatetik inoren menpe gelditu zan. Eta alabazan, zargaitzatela, kalabazan, eta agergaitezela Lazkaoko plazan.